Elkarrizketatu ditugun enpresa buru gehienak Euskal Estatua sortzearen alde daude. Hala ere, jarrera hori ez dute adierazten arrazoi ekonomikoengatik, baizik eta arrazoi politikoengatik. Hau da, estatu independiente bat eduki nahi dutelako daude Euskal Estatuaren alde. Hori dela eta, pentsa genezake, kontra daudenek ere arrazoi politikoak dauzkatela eta ez hainbesterako ekonomikoak, ez? Eta, bueno, galetzen diegunean, zergatik edo zer eskatuko lioketen Euskal Estatuari, ba, nahiko erantzun orokorrak ematen dituzte, ez? Ba, ikerkuntzan inbertitzeko, hezkuntzan inbertitzeko, eta ez hainbeste arrazoi empresarialak, ez? Euren enpresentzako, euren enpresei begira. Ikusten dituzte oztopo batzuk, ez? Halako prozesu bat abiarazteko. Prozesu horiek, alde batetik barne mailakoak izango lirateke, hau da, euskal alderdiek elkarrekin lan egiteko duten interes eta gaitasun ez aipatzen dute oztopo moduan, eta kanpora begira ere Espainiaren eta Frantziaren jarrera, kontrako jarrera aipatzen dute oso oztopo garrantzitsu moduan. Horregatik, eurek nahiago lukete Espainiarekin eta Frantziarekin adostutako prozesu bat izango balitz, ez? Alde bakarreko independentzia aldarrikapena baino. Hala ere, enpresaburu hauek uste dute gaur egun munduan nagusitzen den globalizazio ekonomikoa eta interdependentzia ekonomikoa dela eta Espainiak eta Frantziak eduki lezaketen eragin hori neutralizatuko litzatekeela. Ez, munduan estatuek benetan daukaten boterea gutxituz joan delako azkenengo urteotan. Garrantzitsutzat emoten dute Europar Batasunean jarraitzea eta baita ere euroan jarraitzea, naiz eta garrantzitsu gutxiago eman horreri.